Eskerrik asko danoi hurbiltzagetik, hemen gauz 11. ikastetxeen TAG errugbi topaketa aurkezten, aurtengoa 2023. urtekoa esan dugun moduen 11. da, 2011. urtean hasi ginen TAG ikastetxeekin lanketa hontan, eta pandemiako urteak kenduta, aurtena 11. 2011tik aurrera, berandutxo hau, esango neuke 2015ean edolan, errugbia eta elkartasuna ekimena be lantzen hasi ginen, ikastetxekin batera elkartasun ekimen bat bultzatzeko. Aurtengo hontan, Angelman sindromea laguntzeko dirubilketa egingo dugu, eta, orain labur-labur aurkezpen txiki bat egingo dugu, hemen ondoan Aitor eta Amaia ikastetxetako irakasleak dira, Nevers eta San Antoniokoak, Eli Goenaga Lakaizako Durangoko zuzendaria, eta Idurre Angelman sindrome elkartekoa, eta horratzetik Durango Rugbi taldeko zuzendaritza batzordeko Txarli eta Iker. Orain eurei hitza emango dutziet labur-labur zeo zer esateko. Azkenean, Aratzek esan daben moduan da guk ikastetxeak oso pozik gaude olako ekintzekin, azkenean egiten duguna da ikastetxe ezberdineko ikasleak batzen gara egun horretan, errudbianen arauak edo irrudbia kirola pizka gehiago ezagutzeko aukera ematen digu, eta olako ekarpenetan parte hartzea familiak eta animatu egiten ditugu. Orduan, guretzako ikastetxentzako da ekintza oso polita, oso aberasgarria, eta espero dugu dirua biltzea olako ikerketarako eta lagundu alizateko aldugun guztian, ez da? Hori da gure ekimena eta gure parte hartzea. Nire Amaia gaze bat nator, egize da urtie daroa gulaia, errugbiaren bitartez olako ekimenetan parte hartzen, egize da bebai, gure ikasliek kasu honetan gogotsu ibiltzen diela, alde batetik errugbien inguruen ikasiten dabilako bertan lantzen dien baloreak eta errugbiko justo kilor horretako ohitura onak eta osasuntsuek, eta gero beste alde batetik badekogu hemen ekintza honetan parte hartzen dugunien laguntzeko aukera hori, ez? Eta horren inguruen gauza askorik ezin dut esan, laguntzie honen bitartez egin badugu, ondo etorri dago. Idurreri hitza emon aurretik, komentatuko dut, aurten, beste urteetan bezala, orain aste honetan biharra hasita 3 eguneko goizak izango direla Harripauzu eta Rugbi zelaian, Durangoko institutokoekin maiatzaren 19 datorren asteko barikoan egingo dugula, eta 4 egun horietan zehar, irakasleek eta bialdutako numeroekin, ia 1500 ikasle pasako dire, LH laugarren mailatik DBH laugarren mailara. Numero polita da, errugbiaren inguruan eta elkartasunaren inguruan diarduteko. Eta hurbilduko diren ikastetxeak Durangoko institutoa esan dugu, Zabalarra eskola, Kurutziaga ikastola, Nevers eta San Antonio ikastetxeak eta Durangoko jesuitak izango dira. Eta orain Angelman sindromeko idurreri hitza emangotzat. Ni lehen da bizi eskerrak emon errugbi taldeari, gutan pentsatzearen aurten. Ja Durangon dakizuenez, Angelman sindromea gaixotasun arraro bada, dauzen milen artien, eta guri tokateiakuna da 15. kromosoman faltatzen da zatitxo bat edo zatitxo bat ez da funtzionatzen, ez? Eta dano dakizuenez edo ezagutzen duzuenez bai Aizea, bai Jone Durangaldien edo Unai Abadiñon, atzerapen handia ekartzen dabe, bai
fizikoki eta psikikoki, eta bueno, bai, laguntza asko behar dute, ez? Gu familia bezala, bueno, zerbait egin behar dugula eta holako ekintzak bultzatzen saiatzen gara, eta diru bilketa guztiak egiten ditugunak, Espainia mailan dauen elkarteari zuzendutzen diogu, bueno, elkarte bakar bada, ume oso gutxi daudelako, eta elkarte aldetik saiatzen dira ume hauen bizi modua pizkate arintzen, komunikazioako proiektuak lantzen edo familiai beste proiektu batzutan laguntzen, eta baita ikerkuntzara, ikerkuntzara batez ere, hor falta da dirua eta horra bideratzen da dirua, orduen, egun hauetan batzen dan diru guzti hori horretarako bideratuko da. Eta bakarrik eskerrak emon bai errugbi taldeari, bai lakaizari, eta batez be, eskolak, bai da egia umeek egun hauetan hartzen daben balore hauek eta gainera gure gaixotasun horraro hau ezagunea ekitea ere guri asko laguntzen digu. Bai, eskerrik asko da noi. Bale, niri, iazan ez da askorik gelditzen esateko, errepikatuko nituzke esan diran gauza batzuk, baina, bai da egia, kirol klub bat garela, eta ekintza hau aukera bat dela gure kirola ezagutzera emateko, bestalde, ekintza honek egiten duena da sensibilizatu elkartearen kausa edo helburu hori, eta klubak be honetan, urtean zehar jasotzen duena ere, bueltatzeko aukera dauka, ezta? Kirol kluba edo Durangoko edo zein elkartek jasotzen du laguntza desberdinak urtean zehar, gu ez gara ezer Durango herria edo Durangarrek ez badauz, elkarte honekin ekintza honekin gu alegintzek gara, urtean behin helburu edo elkarte desberdin bateri, bueltan ematea jaso izan dugun hori, ezta? Hori geldituko zen pizka bat, beste guztia uste dut esan dela.